foietara. Eta orain gaude bigarren blokean, beraz? Bi pertsona berri ditugu, ezta? Ongi etorriak, Divina Komedia eta Xarmaleone! Hello, my darlings! Zer modu zaudete? Oso posik hemen egoten. Oso ondo, aspaldiko. Aspaldiko partez. Bai. La hostia de denbora. Pasada denbora aldetik ez ginela ikusten. Hostia. Bai? Bai? Dara mazat zu ikusi gabe denbora mordo bat. igual Bai. beste bat. Bai. Gu gehien bat. Bai. Bai, Xarmarekin noiz behin geratzen naiz, hor Bai, bikota ina. kafetxo bat hartzen dut, bakizu, bai. De moderneo, las jóvenes. Bueno, ekipo eta zer modu zaudete, ongi? Bai, dena ongi. Ongi esan beharko. Bai. Bai, ni bai. Aurrekon etorri nintzen, ikasketai gabe, lani gabe. Maitasun kontutan, un kuadro. Claro, zuko bezakizu, Ah! Niri kontatu jazu bizitza profesionala, baina ez pertsonala. Tain etorri naiz, ikasketakin, lanakin. Ta, bueno, ez dut nahi ezer definitu, baina... Oh, mama! Hau gero grabauta galditu bida. Ja, badaki. Esan dit ikusi nahi dola, pero no... Ah, ez dut jarriko. Pasatuko diot ni linka, pasai. Zeba ez? Zera, ez? Bueno, ya está. Pues nire nago en love. Bai! Bai. Ai, ze polik. Baina zuaz erekien, ez? Bueno, aurreko denbora Ez, bidean baina asti zeren nintzen nolako, zerbait, nire ez? lagune da, nago... Bai, pues orain da gaude in love. Ni nire traputzarrak ez ditut agiratu nahi. Vale. Baina generalian bastante ondo nago. Bai, zu ongi, ez? Bai, dirua ondo, amodioa ondo, osasuna kampeon. Campeón, ya te digo, chaval. Ez, oie. Bueno, pues orduan, bagoaz berriekin. Sartuko gara! Al lío, Mira, al lío. jarri biozu kronometroa. Ai, egia da. Vale. Orain, Hau da, kronometrote zure ditugu hori da. Vale. Ze bestela, pasatzen gara denbora, ze Bai, ez gutxi egin. aurrekotan. Ni ez dut oso ongi Vale, kontrolatzen. vale, lujo. Nik hau entzun nindut, ikusi dut telebistan. Bai, hau da. Bukatzen denbora, Akabau, Vale. itxi behar dugu, Vale. pim pam pum. Esaldi erdian bada ere. Hori da, ba, lujo. hori da. Batzuk esaten diazunen, 3, 2, 1, go! Apai. Ahí estás. Keak, taktila da. Orduan, Ongi etorriak. lehenengo berria. Zuek gustuko dituzue kotxeak ala ez? Geratzen duzue ala ez? Ez dut gidatzen, ez dut uste gustatuko zaidanik. Ez? Noizbait egiten badut. Karneta 18 urterekin atera behar izan nuen, ez nuen egin. Eta klaro, ni pentsamendua zen, bueno, ja, nagusiagoan nazenean eta kotxe bat eukitzen denean, edo kotxe bat eukiteko prest nagoenean. Kiko karneta, hondikan ez nago prest, baina denbora libre askoz ere gutxiago daukat. Así que flop, nire aldetik. Flop. aldaketa. Bueno, gainera ez baldin moduzu behar, Hombre, behar do. Hori pixkat, no, Behar do, baina dauke beste pertsona hor, eramate jo labez toki Badauzkat, hainbat lagun eta ezagun gidatzen dutenak eta hori ikaragarria duela gutxi esan nabil pentsetan karneta ateratzea Claro, eta bai. me viene de puta madre. Nik aurten, Osa, Bai. hau hontan, intensibo, zenera mak esan ziten, intensibo eten bali batu, nik ordantze dizut. Ui. Oain hasten bali mazea online, eta ez dakize zure kabuz, ez. zuk bila hori. Eta zuk karneta eukitzea niri datorkit super onda. Ez. Bai, no flipas, te vas a sacar los higadillos, chaval. Eta, zesan behar nuen? Ez dakit. Bai, gidatzea ez aparte, ez dut behar gidatzea ondo nago garraio publikoan eta jendia estorrenatzen. Ez luke minik egingo, gidatzeko habilidadia eukitzea, oin bai gastu bat. Baina zuri asko pegatzizu, zenei bai, en plan, introvertido bezala horreotea, musika jarrita, una vueltita, en plan, zure bola... Baina nik hori txote etxean, geldi. Hombre, bai, nik bai, baina... No me gusta conducir. Vale, bueno, marka. Pues ya está, pues orduan ez dakit berria Ya está, ongi ya está. sartuko dugu, Gainera nahi, autobusean super posik nahi. Ez, ya está. Autobusa Denbora pasatzen pozik. nahi da, ez da denbora. Venga, Ez que movida da, badagoela jende fetitxista kotxeekin. Ai ama, oinekin bezala. Oinekin bezala, baina ez hain sexualki uste dut. Orduan, badirudi ez dakit ezagutzen zuen Renault lau L kotxea, Bai, noski. bai? Nira itxak zaukan. Bai? Yes. Pues da kotxe mitiko bat lan eremuko kotxea, orain ikusiko dugu. Sartu berria. Ai ama. Ai, que arte! Ikusi duzue, Joe. txikia, cute, nice. Bai. Lau erroberekin. Bueno, labur beekin, Oso politxak hori da. bai. Bueno, pues kotxe hau, hemen Espainien ez da oso pues yo que sé, maitatua edo ez da horrela jendeak diruduna dena, ez du pentsatzen en plan de, eske bai, Renault hartu. hori da, bai? bai. Pues Ez dauko pentsatzen dute, xarma. Claro. hori da. Bai.
Baina igual Sarmari ongi datorkio, ez? Bai. Beste kameran dau, hor, bale. Hori da. Bai, txista daiteko. Ez miratu. Marka, jarraitu. Bueno, pues Japonian, kotxe hau da lo más de lo más. Vale. Osea, jendeari apagatzen dirutza, kotxe honengatik. Baina Jendea modelo flipatzen. zaharrengatik. Ez, osea, bueno, a ver, Hortik claro. egiten jarraitzen dira. Ez, hori da, ez dira egiten jarra. Osea, egiten ari oraintxe bertan modelotako kotxerik, orduan, bai modelo zaharrak dira. Baina, sin más, pues haien dago, pues ez dakit, badu Eta horrelako zerbait xarma. rollo antigüedad izango da. Izango da, ez Eta dakit. bain, ikusi duzue iPhone, oza, lehenengo iPhonea saltzen dala 30.000 eurotan. iPhone Zer? bat. Bai. Beira. En plan, gama hau, en plan, lehenengo iPhone Baina hau kriston estropeauta, ez? Porque Bai, baina softwarea da, ez dauka, ja. hoi rollo antigüedad izango da. Eta igual Kolekzionista? kotxeekin- Bai, hoi da. Igual kotxe honekin, igual hoi da. Baina olako gauzak Diogenesen sindromea Azkartzen dute ez, bai. Ja. Zenik ez dut, Bai. no, ez dut bota behar tontaki xauz, igual, 30 urtetan norbaitek kolekzionatzen ditu tontakixak. Baina zerbait pasatu da berezeki kotxe modelo honek? Ez da ezer pasatu. Bos hori da, 1961 urtean sortu zen edo Ja. egiten zen kotxe bat, osea... Maiatzaren 14. egunean. Maiatzaren Ez, baina bai, osea, aspaldi egiten zen kotxe bat, ez duela ezer berezirik, Ja. baina Japonian da, como, guau, zekit, vintage eta gauza vintageak eta horregatik horrela, moda, bai. modan daudela orain, bai, Baina izango zeratik da. bereziki, osea, nik pentsatu da lehenengo gauza izan da tipo DeLoreanekin gertatu zena, en plan, inzuten Regreso al futuro eta mundu osoak nahi zuen Bai, kotxe claro. hori. Baina ez dakit, igual Ja, zerbait igual. Torrenteren pelikula baten igual agertzen da Claro. como kotxe, o dolako. Oye, Ba, pues- igual zerbait, bai, ez Egon dakit. behar da, zerekin du la Renault en su vida. Horrelako zerbait izan daiteke, Ja. agian ez dakit anuntzio edo jarrakiren batean ikusiko Ja. zuten, eta... Baina misterio honen amaieraraino heltzeko prest gaude xala telebistan. Eta jarratuko gara. Informaziorik baldin baduzuen? Bidal Idatzi. hori da. Erabili gure Xalo hashtag telebistara. Twitter. Arroba Renault. itxaso. Arroba itxaso. Nola da itxaso? Itxaso xaloa. Ez, bale, bai, arroba itxaso xaloa. Hementxe. Sponsortu. Pues horrela, ekipo. Ez dakit, hau alde batera utzita, joango gara lehenengo sekzioarekin. Bai ama. Bai, ama. Eske hau ezin dugu orain... Ba neuria da. Zurea da sekzioa, egia da? Asko sentitzen dut. Asko sentitzen dut. Hasi baino lehen hau, nire programan etarako sekzioa da Funerarias. ez guztiz, doa esfortzuaren inguruan. Vale. Igual gehiago Ai, ama. esfortzu faltaren. Vale. Hoi esan behar duzun, bai. Oso importantea da, bizitza honetan energia kudeatzea eta urreztea eta esfortzu kantitateak gestionatzea. Eta nire metodo partikularrean como gutxira borobiltzea. Galdera daukatzen Bai, ze basan duzu energia eta gero gestionatzea? Energia gestionatu egin behar. Hori, Euskadik asko. Hemen euskera, Euskadik asko euskaltzain dira. Euskadik asko, bai. Energiaren gestioa bermatzeko. Esfortzu oso gutxi egin behar da, eta horren ingurua izan ingoet. Eta hain gutxi esfortzu honez gaur ez dodan preparau sekzio. Ui! Hau da metanarratiboa. Ui! Bai, improvisatu zerbait. No, Hau ez dugu inguruan gidoia, hitz no? egin. No, baina hau benetakoa da, mundu honetan bigarren aukeraren kontzeptua oso gaizki erabiltzen da. Jendeak uste du pertsona bati eman diezakezula bi edo hiru edo lau bigarren aukera, baina honek ez dauka zantzuik. Bigarren aukera bakarrik behin, gero da hirugarrena, gero laugarrena, etc. Baina bigarren aukera bat beti dago gratis. Zuk zure lanian, edo zure ikastolan, edo zure harremanetan, baina hemen ez egin. Beti daukotzu eskubidea, como behin hankasatzeko. Eta orduan nire hankasatzea denboraldi honetan izango da lehenengo sekzioa ez prestatzea. Eta eskubidea dauk. Bale, espitxa oso politxe, baina zure sekzioa. Hau izan da. vale. Eskerrik asko etortzeagatik. Agur! Baina daukat galdera bat. Ezin Ez da duzu uste, Bai. naiz eta bigarren aukera bat beti ematen den, eta hor Berekin dago. dagoen. Sortzen duzula beste pertsonarekiko horrelako antxietate moduko bat. Antxiate edo inkluso txantaje bat. Gertatuko da berriro. Zuk uste duzu Ala akordu ez. dela berdiro? Ez duzu sinesten? Pertsona bezala antxietatea. Izan daiteke, Bai. baina orain ez gaude psikologoan. Ai, que arte. Ez, baina nire adibidez harremanetan edo lanean edo delakoa ez, osea, pertsona bat ez duenean zerbait egiten, ez, azkenen gualde izango da. Izan daiteke, Ja. baina No, zuia... lehenengoa sinetxin bie da. Bigarrena ja ez da zu sinisten, beneficio de la duda. Behin bai ematen. Eta behin beti, zuk uste beti garratzen dela? Bai, zuzen eta zintza. A ber, teorian bai, baina- Jendiak estropuza egiten da, noiz bait. A Bai. ber, nahi eta ez, zuri esaten bali baitute zerbait inbardala, eta ez dutela egiten jasatezu. Os. No, baina lehenengoa. Jako, bai, lehenengo La bai. primera es gratis. Baina lehenengo Bai. bai, plan, teorikoki bai. Baina jaztu, barnen zure buru esatezu. Os. No, nik ez dut esaten. Banik bai.
Izan daiteke baietz. Ostia, konfiantza hau ja, a ber. Esaten ja, hasta aquí, baina esate. Ez nuen nahi gure konfiantza giroa. Ez naiz honetaz ari, Osan, Ni bai. sinceramente, bai. Kontuz nire txia itxosua da, Ja, hori egia da. Baina, bale, perfecto. Oie, Hala, pues. bada debatera eramaten du Oso hau. ondo. Debatera eramaten du. Filosofia. Filosofia. Gestioa. Hori zen zure sekzioa egia esan. Pues al lío, pues orduan. Bai, berri gehiago ditugu eskerrak. Bai, hori esparruen eskerrak esparru, bat extra jarri dudala. Beste gauza bat, kaioak gustoko dituzue ala ez. En plan, kaio sola bilbaina. Ah, Ez. hosti. Kaioak hor oso politak diruditen animalitxo horiek, egan Nola egin esaten dutela da hor. gazteleraz? Euskal kostan, gazteleraz? Bai. A ber, Santuk. Gazteleraz? Gekin hasten da. Ai, ni bada, gaviota, idiota! Como tú de idiota. Nik ez dut esan, nik ez dut insistia, jo dut zuek, zaiten Hostia, bufoi. ikusi zaitut, ja. Bufoiak, zaite. Bale, kaioak, gustoko ala ez? Bat ere, Ez. bat ere. Ni ez da ere. Eta dute Badakizu- zarata, eta dute lapurreta. Eta badakizue direla egan egiten duten Arratoia. hori da. Baina hori Baina txori Usoak guztiak eta dira. kaioak. Pero lo que pasa da, kaioak politagoak diruditela. Bale, bai, Txuriagoak, ez? Arrazista, bai. Eta usoak ez ditugu beste guztoko. Ez? Ja. Nik Dirute uste dela... Nik uste dezute usua. Ez, baina zenbait herrialdetan jaten da antziko parezido den zerbait. Kaioa. Hemen jate dira, kaioa. Bai. Zer diozu? Kaio sola bilbaina. Te voy a sacar las tripas, voy a hacer callos. Vete aquí. Ongi etorri gure komedia saiora. Bale, arratoiak. Ba hori kuadria ez, kaioak direla nahiko nazkagarriak. Bai. Eta honen froga bat... Hori berri bat da, bale. Bai, honen froga bat da urrengo berria. Ikusiko dut. Ai, ama. Amatxo maitea. Ai, ama. Zenbat kilo? 400 400 kilo plastiko kilo. eramaten dituzte, neguero, osea, Bai. ateratzen diren hor bere galdiak egitera, zabortegietatik haien aintziretara. Beira. Hibernando. Bai. Bai, gu kristoneko esfortzua egiten erreziklatzearen, eta kuxidadea nik. Dena, pikutara batatzen. Ke lastima, utzi bio diot erreziklatzeari. Baina, Nik pentsatzen nuen, igual zenbait jende egingo du hori orain, ikusko Bai. dut, pues ya, depende Ja, total, gabiotek jateko, Hori da. me cago dentro. Aixuak. baina noa eramaten dute hori. Haien lakuetara, haien itxasora, aintziretara, Osa, imaginazet, zabortegi bat, gabiota Bai. batentzat, dala como una fiesta. claro, Orduan, ez ditu. Bai, ulertet, baina zein da funtsa? Igual distiratxuak. Hartzea zaborra eta behin tokiara matea eta Ez, hor uztea, ez. o zerbait kitea? hombre, haien joaten dira, aitzakit, pues, janaria bila, Hori da, edo dena bai. delakoa, baina igual, imaginatu dagoela, Burger Kingeko hor paper zati bat, Vale, claro. Me llevo hamburguesaren, el envoltorio y ya. hori da, Hori da, hamburguesaren bai. zati txiki batekin orduan Claro. hartzen dute hori, eta gara gainontzekoa, pues, botatzen dute. Eta gero kalera bota, bai. Ezagutzen jendia hori txena dela, bai. Bai. Osa, zabortegitik hartu ez, baina, en plan, enbasiak bota kaletik. Ah, ja. Ni batzuta ditu dut, bai, baina. Bai, kaletik. Sakabantzia oso gutxi daude mundu honetan itxaso. Zer diozu, Sakabantzia oso. ez Hemen, dut Iruñean bizi naizenetik oso pozik nago sakabantzia distribuzioa. Bai. Baina beste toki batzutan egon nasun esan dut, beira, ez badozute dirua jartzen sakabantzia gehiago jartzeko, nik esotik migara esfortzua, zeben. Eta botatzen zuen horrena? Ez kulo Ai, poltsikon mama. sartu. Energiaren gestioa. Ez, niko ez. Ni poltsikoa sartzen dut, Bai. bai. Bale, bale, banoia, egozute. Eta Bai. ezagutu nuen behin, pertsona bat, zela berziklejeren erradikal, ezagutu nuen pertsonarik erradikalena. Beira. Pepiniz pixkat en plan de, a ver, mesedez, Ja, piano. tiratu un pedo. Bai. Bai, osea, joaten ginen mendira, eta orduan esaten zuen, hain jaten zenuen fruta bat, eta fruta da organikoa. Bai. Osea, Claro, bat, botatzen azalak bai, niko itet. a ver, pues sinceramente ni ere, Claro. osea, mendia Es zaudena, verdad. igual ez horre herria, baina, jo que se, bat Bai, hortik, bai. ez da ez errertatzen. Ez Mandarina daude bat arbolak, ez dela hola. jaten, azala, gainez eskukin zuritzen dela mandarina bat, pues azala botatzen. Ez guztiak egiten zu merendola bat eta guztia Claro. horre mandarinez eta banaz beteta, baina jo que se, momentutxoren bat Eta botatzen incluso zu. bai, organikoak badia. Bai, baina, bueno, Baina gelditzen da pixka Bai, itxusi. itxuro, ez da oso itxuroso gelditzen, baina baldin bada bat obi o jo que se, baldin bazaude hor, txinmaz, ez da zer gertatzen organikoa da eta kitxo, ez? Eta pertsona gustatzen duen biodibertsitatea zapusten genuela hori egiten baldin bagenuen. Ai, por la LGTB mandarina. komunitatea, basoetan, dibertsitatea. Cállate. Ai, ze divertigarria. LGBT komunitatea. Ge, Ai, egia Jesus. barkatu.
No, Pues así. Zure mandarina sistriñak apurtu behar du ekosistema. Bai, ez Dare zen. kaioak hortik, gauzak horrera maten, eta Taylor Swift bere gazkinen, da ni mandarina zala... Hori da, a ber, eta eramaten zuen, nola zaten da, Pala bat. pala bat, ez, egiten zuen kakamendian, Onena. eta palarekin egiten zuen zulo eta Ta sartu dentzo. Baina, horre bai, Estali, estropatzen duzu vale, ekositatea. Pues, supuestamente hori zen egin, bueno, ez dakit, Igual tipo sator hau batek zen jaten nahiko, da zure kakamo jo que produktua. se, baina tipo hau zen nahiko como, Radioaktibo. Segatxik zeuden Intenso. tipo honekin mendian. Zuakarrik. bueno, pues, Liautu ez zeuden? bakarrik ez nengoen. Vale. Ez geunden kuadrilla handi bat eta bera hor tartean. Eta segatik. Zergatik, ez dute zuri daturik emango por si algún espectador está viendo, baina joaten ginen aktibitate berdina egitera mendian. Vale. Dogin, imaginas? Onena. Bai, kaka Ez, egiten. baina, bai, ez, eskalatzen geunden eta orduan hor dago beti jende mordoa eta baina artean, pues... Eta dejat modu bat, itea esfortu bat izkutatzea den zure Bai, eskudatzean, pero eskalatzeko ez den eskalatzeko greina, es que, osea, ez duen esan behar, porque yo que sé, igual eskalatzailean bat ezagutzen du tipo hau, baina gero esaten du, bueno, zema jen eskalatzen du Iruñan, en realidad. Bai, norbaitek ezagutzen badua el kakas, bidali email bat. Pues holaxe, hau da jaioekin gertatzen dena, eta gero niri mandarinengatik bronka botatzen. Gabiota. Eta ez bakarrik horregatik, en plan, edozer gauza, emate dola hemen Googleala, kutsatzearen, bai. Bai, responsable guztiak. Ez gara bat ere gainera. Ez gara bat ere. Ez. Esan duten den, gero da Taylor Swift. Total. Hegazkin bat hartzen, 13 minutuko, bidai bat egiteko, ogia erosteko. Total. Kendu bidea erditxik, hiru edo lau edo 2 pertsona, eta hain ondo egon gauza mundua. Beste egunean pentsa nuen gauza bat, hau da como debate moral bat. Imaginau, dauela como, ez dut esan nahi virus bat, baina imaginau dauela como maldizinio bat munduan, Bai. non egunero hiltzen da momentuan munduko pertsona aberatzen da. Momentuan. Egunero aberatzen dana hil egiten da. Eta horrengo egunean, horrengoa. Ja. Ez dute uste munduak superaskar mejoroko zuela mordo bat. Ez que denak hilko ginen. Ez? Bai. Eta duzu la distribuzion da disfruto de Ez, gusto. rankingen aberatsa hiltzen bali bada, no seke, iritsiko da momentu bat non hasierako pobrea aberatsa dela, orduan bea hilingo da. Bai, baina Baina, guztiak 6.000 hilko gara. milioi pertsona. Horregatik, 6.000 baino, milioi gero. pertsona. Aztera lehenengo haiengatik. Baiet, baino. Baina Vale, bai, bai, Nere puntue oso ondo zegoen. hori da, baita. Baiet, baina ni? Baina jartzea zuen limite bat, en plan, milioi bat bera ja ez da hiltzen. Vale. Orduan, Semia bai, bete- denak hilda. Milioi bat, ez da asko, ez? Ez, horregatik. Jende asko dauka milioi. Bueno, jende asko Baina dauka jendia milioi hasiko bat, zan ez, baina- jendia hasiko zan dirua ematen. Dirua ematen. Hori da, Ez que baina hori hori da, bai en plan, pentsatu dut. lehenengo bi Vale, pertsona hilko vale, ziren, eta gero bai. terrorearen inguruan, Bai. redistribuzioa. Aberastasuna Bai. redistribuzionatuko zen. Aberastasuna ekiditu egin behar da. Bai. Nik ez dut egingo ez daukako como maldizinio honen Bai. boterea, baina uste dut oso eraginkorra izango. Justo hori nintzen ikusten bideo bat, honi buruz, ez duela zer ikusia berriarekin, baina bueno. Baina beste guztiak... Aberatsak hiltzea. Bai. Historial de itxaso. Ez, baina... Jende aberatsa. Ez, baina zen oso tipo oso gauza interesgarri egiten zuen, zela, berazen ikertzailea eta zen unibertsitate bateko irakaslea teknologia eta arloan, eta tipo ikusten zuen hori itozen zirela gurasoak eta eske nire aurrak dira super argiak, eske dituzte kreston ideak, ez dakizar, ez zen tipo hau en plan de, eske kasualidad ez, aberatxo guztien aurrak direla oso argiak, ez? Bai. Azkenean dituzte errekurso guztiak hori garatzeko, ez, adimen hori, ez? Eta zen zuen, bueno, egin ditut, bere, ez dakit Indiako zetokikoa zen, baina egin ditut, Perfil psikologikoa. ez, jarriko ditut, literal, zulo bat paretan, Bai. hango... Ezan sartuko ez zure umia. Ez, eta sartzen zituen ordenagailuak, doainik, Bai. hango, barrio txiroetan, nozen da barrio, auzo Auzo, txiroenetan. bai. Orduan, aurrek hasi ziren hori, eta horri esker, gatzen dituzten gauzak, normalean, ez zituzten teknologiarik ez zuten ezer garatzeko, Bai, noski. eta hasi ziren, kriston, hori, hobekuntzen edo egiten, ez? Bai. Baina gero zen kontra debatea de decir, bai, hori noski gertatuko dela, baina ziren bideo zen como pro teknologia sartu hezkuntza sisteman, ez? Vale. Baina bere esaten duzu, bai, baina aur txiro horrek daukan motivazioa ordenagailu horrekiko, Claro. ez du izango gorraizeko aur bat, dituela tablet mobil, sabes, todo, en plan, Noski, como,
Noski ezetz. Noski ezetz, ez? Eta hau esaten zuten, txarlaren ideietako bat zen, emaiozu ordenagailu bat aur bakoitzari, eta ez dira irakasleak beharko, ez? Tampoco es eso. Claro, a ver, es como, aur horiek, detekriston grinez, ikasteko eta gauza horiek erabiltzeko, baina, a ver, pertsona bat okara, erestosun guztia eta, pues ez du horrelako, ez dakit zagatik txaten izena. No, baina argi dago jende aberatsak baliabide guztiak dituela, eta baliabide honen erabileraren gehiengoa da haiek baliabide gehiago edukitzea bermatzea. Plan, jende aberatsa izateko inbiosun gauza lehen da bizikoa da, aberatsa punto. Ahí estás. Nire puntua zen, Ahí estás, emon. aberatsa izatea ekitu behar da. Horixe da. Zergatik, ailegatzen zarelako puntu batera, non baduzu guztia, eta ja, pues, bagarri falta zaizu tigre bat izatea, beste pantera bat hiltzen entretenitzeko, eta beste, oza, es como que... Jet pribau bat. Hori da, ja... Máximo de patrimonio. Eskerrik asko gabiotei debate hau sustatzearren patrimonio gehiengo bat ezarri behar da. Eta ez da egingo zergatik botere daukon jendia, aberatsa dalako. Eta duen zoiaz, botere daukon jendia, kenduko txugu diru bat. Bale, gero oso ideia, eskerrik asko. Estamos jodidas, eta gero aldaketa klimatiko da. Denok ongo gara kiskalita gutxi gara bera 15 minututan. Así que disfruta zuen bizitza. Pues horixe. Zenbat denbora pasatu da? Berrogei. Xarma. Kenketakin hasi behar nahi. Oi. Zenbat denbora gelditzen da? 26. Vale. 26 minutu, pues guatzen horrengo berriarekin. Metele. Vale, beste ide batean irekiko dugu. Zer deritzo zuen? Joe, trinkoa, Ja. Da flipat, Da flipat. Ez, beldurrari buruz. Osea, zuek uste duzue... Zergatik galdetu. Zuek uste duzue gauza berdinak ematen dietela beldurra pertsona guztiei, osea, hau da, ez egit, horror pelikula bat izango da beldurraria guztien dako. Nik uste kontekstuaren inguruan. Ze, en plan, kontzeptu bati beldurra izatea izan lehik oso naturala, adibidez, naturalki diogu beldurra minari. Bakardadeari. Ikusten. Y hori da reflejoa, karroia. Hori da susto. Hori da sustua. Tuto muete. Claro. Esan nahi dut, badaude esperientziak universalki desatseginak direnak, Bai. eta horretaz zure gorputzak rechazatzen ditu. Baina kontekstuaren arabera. Baina horrek beste ez du kontekstu esan batean nahi. ez daukotzu beldurra mina. Horrek ez esan nahi beldurra ukitzea. Nik bai. Bai, zuk uste bai. Nik beldurra daukot. Osea, bai, Momentu baina esan nahi dut, zuk kontzeptu bat negatiboki hartzea, Bai. min eta gize, ez do... Beldurra izan eriotzari adibidez. Bale, baina beldurra ukitzea, baina eriotza o mina eta gize, Bai. zerbait negatiboa izateagatik ez da beldur bat. Ulertzen. Ez duzu uste beldurra eriotzari dela universala? Ez. Vale. Ez. Kontekstuaren arabera, hori balteki ez morir. Karo, baina hori esan nahi nuen, en plan. Ideia negatibo bat ez dala beti beldurrei izan behar, zen nik, osea, minari adibidez, beldurrez diot, baina ez da, osea, da zerbait ez dala atseginen eretzat. Baina ez dala, beldurra dauket, oain hanka buskatzen bali maet, min eukiotel ez. Ja, total. Daukotzen atxoi bat mikrofonoan engantzauta eta dabil, vamos sacando medikizia. Vale. Barkatu, sonido, produzio. Oye, pues... Beldurra ematen dit, asimetriak. Bai. Orduan... Eta zure horpenik. Nire horpegia nik ez ikusi behar, nire horpegia zuen problema da. Hori da. Asimetria bere problema, bere horpegia gure problema. Ostia, eski zure horpegia gaur da nahiko beldurgarria, Ez que tordinas prest. Preste gairako, Adibidez, nik uste zu perfecto gongo zinatekela Horrorland bezalako lekuren batean. Dakiz de Como Horrorland? hilas? Bai. Kosturera, eske, gion. Zaik. Ez, ematik beldurra denak mundu. Baina eske ez zenun ez erringo, Ez zenula... Bakarrik No, hor no, presente, bilituko nintzen Horrek atean, en plan, joaterako ordua itxoaten. Ez zait batere gustatzen beldurra. Vale. Ai, begira, ze interesgarria, Kriston beldur dian ez, hau da proiekzio harik. Horregatik zaude drag egiten zentzu, osea... Bai. Vale. Pixka bat, bai. No, ez zait bat ere, ez naz munduko pertsonaik beldur diena, ez dut bizitza osoan ikusi beldurezko pelikula bat, dena, hau da zenekien? Bai, pero está haciendo el acting. Zeoki, ez Profesionala! De hecho, atera da gaur Mokate. guazteneko kastina. Aurkeztu zara? Ez, baina aurkeztuko naiz igual. Cute, claro. Trabajo. Guazen da ITV-ko programa. Hori bai ematen duela beldurra, txau. Guazeneko kastina. Macho, maitea. Barkatu. Esan. Orduan, bai. oso beldurtia Oso zarela, beldurtia. dituzula gustoko beldurrezko Eta pelikula. modu existentzialean, Bai.
Terapian duela gutxi deskubritu dut nire bizitzako igual 180 pasatu dut beldurra egoera batean. Hau da existentzialago eta pixka terrorifiko. Baina bai, pertsona oso beldurtia naiz. Inside Outeko muñekito morea naiz. Ai, total. Bai. Ba, nik adoro. Beldurrezko Zu bai? pelikulak dena. Eta Horrela jatu horrela adrenalina. Ja. Bai, adoro. Paso de ella. Txikita nintzen super Beldurtia. Eta neukein kriston beldurre mitiko iden diela behintzeta ordizin ere herri niten da feria medieval. Aha. Eta horretatzen die los saltimbanquis, Ah, zankokin, eta makilla hautat, eta terror. Literal. Los Terror. saltimbanquis. Tenia ateratzen nintzen ordiziko dantzataldekin, dantzatzen behaiekin, eta orduan behaiek ikustea como gertutik kriston beldurra neuken. Eta lehenko esan nire amita zentzen, babida nola bokau dezun. Ja. Egia da. Saltimbanqui Eta orain- perdida. Eta bain, pelikulak, Casa del Terror, edo zer gauza. Ui, Adoro. Susto bat eman dut. Eta adibidez, horrelon eta horrelakoa ez, horiek dira ja como pausu bat aratago, Bai, ez? Zakit- depende. Nire amez gaizto bat. Es que me he informado mucho. Ez, baino, badare Casas del Terror, horrorlandetakin nolakoa da, baino, baita eskala bat. bezala. Bai, eskala bat gainera, zu uste dut sartzerakoan esan behar duzula, en plan de, niri ukituan nauzu edo, Hoi da. edo hau edo bestea. Bada batzutan pulsera batzuk, edo Bai, lepoko hori da. batzuk, bai. Bai, zuri ukiketa nik- utzatzu. Ez. Bai. Altzea gertura hau buiain, nahi bazu, en plan, buiaiteakon, pues... Serio? Bai. Bai, baina En plan, ikustea Japon ez, bat, eta pentsa. zeiaz nahi sentitzen. Nik beti jude naizenen Casa del Terror batea, Bai. beti sentitzen dut dauketela como geruzta bat, Vale. de protección, en plan nerea dana. Mantequilla, ez? Bai, eta orduan juten naizola, en plan, kriston eutxitan ere lagunei eta guzti, baino, ja sartzen bali bada aktore bat ola nere burbuja hontan, ja os. Ja. Baina hau Orduan ikutzea ez. oso kontekstu dependientea da. En plan, jendia gustatzen jako nian beldurrezko pelikulak, edo beldurrezko atrakzioak, edo beldurrezko tal. Gustetan jatzu beldurra pasatea, baina uste dut honen elementu principala dela kontekstu kontrolatu batean. Claro, Ez da benetazko hoi da. beldurra. Hoi da. Badakizu, osea, beldurra ematen da, baina... Osea, teatralidadea zu jartzea zu. Adibidez, hau ikusten da asko eskolan ikasbidaian da zenean como los guays, eta daz, como, hau, nire eskolan gatu zen, uste dut esperientzia unibertsal bat zala. Zuzinen Baina, los guays. no, vale. nada, ni ez nintzen sartu en la casa del terror. Baina jendia sartzen da, eta hola como gizonak, doia sola con el morro torcido, Bai. en plan, no, ni ez naz izutu bia. Hola basoiaz, igual ez ara izutu bia. Famizare pixkat prest izutzeko. Claro, Hori asuntoa da, kontextua niretzako, bueno, goazen erengo ikustera, por si acaso jendeak ez du ezagutzen horrorlan, goazen ikustera Egia. pixkat nolako Vale. itxura daukan. Goazen! Me cago. Vale, Ah, ja. Me cago y me meto. baina ikusten duzue jendea dagoela baita ere como pixka bat esan duzuna, ez? Como, en plan, de niri ez dit beldurrarik eman. Bai. Ez, osea, eske, Claro, bai, zenbait baita jende- jarri behar dut zure parte... Baina, orduan nire galdera da, orduan zertarako joaten zara. Osea, joatea, beldurrezko etxe batera, beldurra ez pasatzera, osea, el rollo de decir, mira que fuerte soy, ez dut beldurra pasatzen. Ez como, ez du zentzurik, ez? Osea, niri gustatzen zait, esperientzia bizitzea, adibidez, antzerkia joaten nintzen pelikulat ikusten dudanean, eta egiten baldin badit, baldin bada ez dakit, hiltzen da norbait, pues ni negar egin nahi dut. Hori da, prepárate a sentir. Claro. Horixe bera. Da fatia bezala buffet libre batera eta esan, ui, no, ni beteten hau. Ja. Plan, zatu bi aceituna eta esan, ui. Baina, kasu honetan baita nire ustez, ez dakit igual gehienekoa, igual gizona izango dela, hola Bai. gizona. Orduan da pixkat maskulinitatea erakusteagatik, ez? Bai, Pixkat, bai, afirmación de la a mí mujer. esa no me da miedo. En Bai. plan, Ja, izan daiteke. Como Nire tiro ustez bate, bai. hola hartzea. nire ustez Eta bai. gero baita ere gertatzen da batzutan, mezklatzen dela sexualitatearekin. Oh! Ah, te lo A ver, juro. nola? Se da. En plan, Pues- que te Miedo pones... sexual. Bai, Bai. vale. Oh, jendia Bai, bai. super kinky. Bai. Jendia da super kinky. Jendia nahi du txortan egin con la niña del exorcista, con la monja, con el muñeco de show. Jendia nahi du pitiliña sortu edonan. Bai. Non nahi, Bai, non nahi, bai, en los totalmente. ladrillos de las obras. Non nahi sortu dute pitiliña, jendia. Bai. Ez, Venom de baina, bai, Spider-Man. Ba, nik eta guten dut, olako horrorland bezalako, dala como el extremo, Barcelonan dagoela, ez? nun? Barcelonan? Ez, Ah. ez, extremo en plan Ah, Estados vale, vale, Unidos. vale, vale. El Tibidabo.
Ta da, ez dakitu hain izena, baina, ostra, YouTubeen badare bideok. Zuk sinatzen duzu, rollo... Onartzen dut, Oida, onartzen dut, en plan, edozer gauza itea. Pero literal, zure gorpuze ematen duzu. Ai, por favor. Ta gelditzen zea, como baso erdin, de repente, sekuestra hoite ditute, furgoneta baten sartu, lotu sokakin hola utzi, sartzen ditute toki baten, de repente, poltsa, burun, ure... Nau fizikoki gaizki pasatzen. Aginek baita puskau, Zer diozu? urau, eta hori dare bideok YouTubeen. Ai. Eta itxetan toki momentu bat, hasi ginela lagunek ikusten, eta esan genuen, bale. Azten za gauzak ikusten, eta esatzen du, hostia, en plan... Baina ez daukatzu como tarjeta gorri bat, edo un botón del Hombre, pánico. aginak puskatu, Ez dakit. hori izan behar da, ja, gehiagizkoa. Bai, ez da, eta ahoa kristona iriki, eta ez dakit, baina gauza batzuk esaten dela, a ber, ulertzen dut, tema bildurre, jo que se, pues... Bai, tortura simulator. Hoi da, baina ja tortura, en plan, eski ez da, como, beldurrezko ez pertsona irik, makillauta ez da, como, directamente Como sufritea, benetan. tortura, eta... Egongo da la jendea que le gusta eso, ¿sabes? Bai, nik uste dago hor, Baino- toke ez dakit. Ba, gero bilaukotze esto dan, eta igual, oza, ez ikusteko, porque ikusteko... Txertatuko dugu posto. Ez nik uste ikusten ez duela horrelako zerbaitea. Baina, zuek ikusteko ze esan nahi Nahi, baldin badu bagoitza bere txan jarri ez. No, nire fizikoki gaizki. Bai, ni ere, No me gusta nada. Oie, zertaz dijo sekzio, igual pixkat zerbait interesgarriagoa eta politagoa, eta ez? Beldurraren inguruan. Ez dakit zegatik ekarri dudan berri hon, la verdad. Batzuk egin gozu. Zein egiten dugu ja. Egia da ni ez duela aukeratu berria. Bale, barkatu, Zuekin guztiokin xarma lehona. Xerma Leone, da sekzioa. Honena. Bueno, nire sekzioa da, Gen Z-aren histeria. Abetu, me gusta. Bai, dagoen hemen nire lista. Hau berria da. Hiru emango ditut gaur. Pek. Oin bi emango ditut. Bueno, es que, bueno, baina dau Cristo Estoy superpuesta. Zea la más Z... Ama bi urte ditu itxasok. Honena. Orduan, Pek. Kotizauta. Pek dala por el culo, Bai. jendek ez dakila. Por el culo. Oida. Uda Date ona, bai positiboa, Me oida. encanta. Adibidez, nahi pizzak esuna gustatzen zait basaten dut. Buah, esta pizza por Pek. el culo. Bai. Nik por el culo esaten dut. Nahi Ja. Pek... Claro, es que jendeare esaten du, nik uste esaten du pek horregatik, esateko por el culo, en plan, porque... igual Bai, es son que- las siglas. Hori da, eta geratzen da, como... Salvo por si acaso. Akronimoak! Gara, nik esatu, ni paso unas esatera pek. Ni gaztetu egin naiz. Ni ez, eske ezin dut. Esaten dudana da, igual jendeak ez duen esan nahi en plan pizzeria batean, ¡buah, por el culo! ¿Sabes? Naiz eta zerbait positiboa izan. Bai. Eta Vale. esaten du pek, en Vale, plan, ja, queda más- zutan nire artean ja. egiten dugu txiste, baina ez du, Vale. aur, 50 urteko atxo hori ez du. Me la veo por el 50, curzulo, bueno, 50. Ni hasi naz esaten pek, baina egin dut gauza bat dela aposta hasi naz gaizki erabiltzen. Bai, En plan, erabiltzen dut adjetibo moduan. bai. En plan, no, ez dakit Pek, nola ez, esan. adjetibo. En plan, ai, soñeko hau da superpek. Hori dau gaizki, Ah, baina vale. grazia Vale, ituz. vale, baina lotzen dut. Baina esan dezakezu soñoko pek. Claro. Ez, porque hay gente bai, me lo voy a meter por el culo. Claro, ya- Oil guztia, ya forma, jartzen izen duzuen- formala erabiltzen. Jartzen dezunen aditza, soineko hau da, Hori da. Pek ja bihurtzen da adjetiboa, perpausa aldatzen da. Hori da, hizkuntzaren magia, Hori da. azken finean. Magia. Maggie Simpson da. Eta bai, Pek nola euskaratuko genuke? Uzkitik. Uzkitik, claro. Bai, nik ipurtz esango nuke. Ipurtz. Ipurtz. Porque Bueno, lehiatu ipurtzki como- geratzen da polita. Bai, ez? Bai. Baina uzkitik izango litzateke literalki Bai. Edo pek. purtz, igual. Purt. Uzkik, bueno. Uzk. Uzk. Ipurtzulotik. Uzk, uzk, Uzk. uzk, eta ka. Ez que nik Mira. ipurtzulotik Bai. sartzen dut, esaten dut, baina hain dela, aurreko urten egon ginela grabatzen, fijo bere etxen ez. Kaixo, Zentzea, Nada, la del Catarín. Nik esatet por la nariz asko, bai. Ikusi da su bideo? me gusta. Ez que esto ikusi! Da Sí, bideo te bat pega fantastikoa todo. YouTubekoa dela tipo bat. Bai. Callejeros viajeros eta entrevista bat egiten eta nahi dut batzia mikrofono fiktizio bat, vale? Porque emulatu behar dut entrevista, jarri mikrofonoa. Eta tipia, sartzen da entrevista nola, Hau da, lehenengo planoa, hola sartzen da. bai, en plan, aixiak inmerulia. O sea, me gusta meterme las rayas por la nariz. Quiero follar, quiero una ¡Polla con ruedas! Hori da Hori entrevista dio, guztia. benetan? Hori da entrevista guztia, da tipa da nire imaginario kulturalaren oso parte. Eta ergazik esaten da, buah, tia, goia ez takletara, da buah, por la nariz. Hori da. Ba, emakume horrekin zona, zan servir koño. Aha, hori da, aloa zerbitzatu.
Hori da, bai. Al lío. Baina ja bakizu, te veo. Ai, nago super jarrita. Hau, akuñatu Super zuen... jarrita. Zer daukazuzuk? A ver, ni zenbat... Es que, jendeak pentsatu dut nena atxo bat. A ver, zenbat urte ditut Baina, nik? konbertsatu dugu aurreko denboraldi, baina, bueno. 28. 28, vale, no, estás un hijo. Karo, ez naiz zeta, baina nago hor mugan, mugalari. Ni naiz millennial, ez? Millennial. Zer naiz, 1985, orduan, millennial. Ah, vale. Bai, bai. Qué bien estás. La familia bien. La familia bien. Ba, bai, alua zerbitzatu hori da. Bai, ya está, hori da. Terminau, akuñatu zuen Albin Estardastek, bueno, akoñatu zuen. Si? Alua zerbitzatu? Nik uste dut baiaz, baina igual apropiatu nahi bat terminologiaren gatu. Dale, pues claro que sí. Igual, bai. Edo bestela albinaren Baina nire emaztearen ohorea defendatu behar dut Platon. Eta Claro que gure sí. milaka eta milioika ikusleen Oso. artean. Alua zerbitzaten, perfecto. Azalduko du zer da. Claro, eske baietz. Bueno, eso esan duzu, tiparen... Claro, bai. Ja. Da esatea bezala, dala ikonikoa. Gehienetan erabiltzen da emakumentzat, eta hola en plan servir koño. Da, nik abiltzen hasi naiz erabiltzen koñazo, baina positiboki. Ez? Ze jende esaten dut, esto es un coñazo. Esto es la polla, la polla da ona eta koñazo da txarra, Ikusten dakit zerbait, que aktuazio bat telebistan dala kristorona que ha servido de coño, esaten dut, esto es un coñazo. Qué coñazo. Claro, es que horretaz dijo asunto Bai, guztia, euskaraz, ez? Bai zuzeneko- pek, zuzeneko, bai alua zerbitzatu. Nola da, aluaren superlatiboa, koñazo euskeraz? Alua? Zuzeneko alu ondoa. Plantatu dut. Ja, bat daki. Alu... Dakigu, urrengo programa. Claro, es que nola da handia euskeraz. Osa, nola izango izateke zerbait. Ez, porque txikitxo, ez? Alutxo. Izango izateke txikia, baina... Alu koskorra. Alu... Aite estás. Ja. Urrengo Alukote. Alukotea. Alikatea. Ahí estás. Bai. Zer da hau? Ezer. Osa, badaki zer den. Hori da, jantzeta gauza bat. Jentzeta gauza baten. Hau boomer eta guztiek egiten dute. Inkluso atxoak. Ez? Bai, klaro baietz. Atxo bat da zara mesedez. Ai, que arte, gure atxuak. Claro, Bueno, maravilloso. azkeneko... Azkeneko perapau. Ai, makala llegar del Shane. Gaztea. Vale, ya está. Gentzeta. Bai, eske gazteak patrozinatzen duen ere era berrien. Egia. Zain gaztean egiten lan arrun. Ai, eta Atera gazteak pulsera. erosten dizu arropa? Ez. Ah. Baina behaien dirukin erosten dut. Atera Ah. pulsera, atera está. pulsera. Ah, Atera pulsera. Egi estás Ui, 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 patrocinada. ui, ui, ui. Gazteak. Eta hau da makillajearen paleta guztia hor, eskuetan. Ja, Mira, telali hau, txabel. lali hau. Baina, bueno. Ya está, hau. Oso ongi. Orduan, zein dago beste bat? Da, Hirugarren, pek, hirugarren bokala. alua Zuk zerbitzatu. ez dakizu. Vieja, te ha llamado. Ez. Da izate, bueno, da nere gauzaik gogokona. Nere ustez naiz como lehenengoa honetan. Vale, esan eta Vale. badakigun zer den. Ni naiz pertsona bat oso delulu. De Lulu? Bai, En plan horrela? vale. Bai? Bai, dator Mola. de delusional. Aha. Da, nola azaldu. Izarretan edo pixka bat como happy flower, baina Bai, pixka adibidez, como... Da pixka flipauta, bai. Ez, bai. De Lulu da, en plan, espero dozula... En plan, ezagutu noen tipo hau atzo eta eskondu inbigare. Bale, hori bai. Adibidez nik esaten dut, nik asko erabiltzen dut drag kontun. Vale. Plan, ni makillatzen naiz eta agia da beti bukatzen denen, ez naiz ondo ikusten, no seke, baina beti iristen da momentu bat, Bai. ondo ikusten naiz dela. Eta ikusi doztu espil bat, jode. Karo, eta gero, ikuset igual, bi egunetara argazik da esaten dut, buah, vaya kuadro. Bai. Baina momentum da lo, estoy siendo super de Lulu, en plan, Hori da. De Lulu. A ver, pues orduan gaizki ulertu dut, porque niretzen de Lulu zela pixka como... Alucinada. En plan, no, como... Guai. ez. De Lulu orduan da pixka como en plan... flipada ez, baina como sentitzea zarela la hostia. Eta dena izango dela como Bai. berena zuretako. Bai. Es Ez? que berez delusional inglesez, o sea, delusion Claro, da como delusional autoengaño. Vale. Eta ikusi duzu... De Lulu, veida, Vale. abreviación de delusional. Es alguien que está delirando, es decir, que tiene unas ilusiones irreales. Vale. Falsos Baina, ilusiones. bai. Osea, ez da... Fantasia bizi dena eta pentsatzen duela ba hori izango dela como... Bai. Oberena beretako eta... eta... Oia estrapolau edozin... Vale. Zerbitzako edozin... Flotara. Hoi da. En plan, Nafarroko bufoia, emango du kriston puntxa, Irabazi eta... behar dugu ondaz bat. Hori da. Nafarroko folla da lo más de Lulu que hay. Guai. No, pues literal! Programa doña movida de Lulu ahora.
Voy a hilar todo. Nafarroako bufoiak da una servida de coño. Baina, hala ere, momentu berean da kriston belulu. Zer gertatzen da, gero, programa hauek ateratzen dienen, Divinaketanik, pek programa guztiak. Total. Pek! Baina ez duen Total. euskaraz. Delulu zegoen euskera. Eixa da. Usk. Programa guztiak, usk. Eta usk at the end. Bai, Ez? bale, barka. Vale, orduan, de lulo izango litzateke, como... Euskaraz. Flipauta. Ikusi dezute albiste bat Flipauta. Vale. Ez, como... Ikusi zuten albistea bat zela, ez dakit, como telebista kate como potolo baten. Entonces, saben, de Lulu, la nueva filosofía que viene de Corea del Norte. Benetan. Eta... Benean zezurre da. Ez dakit, periodista batei adarra jozien edo jendia kriston desinformauta da, bueno, no sé qué, baina da en plan informativos Telecinco, ez da Telecinco, baina da Katai. Bai. Eta da en plan informatiboetan da, eta bai zein behar dugu bizi filosofia berri hontaz Koreatik datu dena, ditza de Lulu. En plan, bizitza beste modu baten ikustea, positiboki. Eta presentadoria de Lulu, osea. Ba, igual, Totalmente. Flipauta. Gentzetako norbaiti goleatze zuen gidoia, eta tipoak irakurri eta esan zuen, bueno, ez du inork ulertuko, así que al lío. Esto me suena a coreano. Qué guay. Oye, pues muy guay, sekzio gure entzait. Bai. Eta mantenduko duzu programa guztietan Bai. zehar, me encanta. Sortean maitea. Maravilla. Ja, Oye. igual zaila bada, baina. Bai. Bai, zurea zuk zaila mantentzen, sekzioa ez duzulako hasi. Ondi honez. Ba, pentsau, Bai. Biharkorako eduki. No, urrengo asterako. Vale. Urrengo astean. Claro, egia da. barkatu. Egia da. Oain ikusten ari gehan bideok betera, ez? Bale, lujo. Oye, zenbat denbora egin dugu? Urrengo berriarekin hasteko edo ja guzteko? Bai, ez, Egin ditugu? Zenbat minut falta dira? 6 minutu. 6 minutu ba? Gai, nahi duzue, Juan? Bai. Pek? Bai, Turbo. bai. Venga, Usk, pues. Juan. Guai, usk. Bueno, hauek ere daude pixkat de Lulu, Ai, ama. eta Peruko parke batean, egonda ezkontza bat, txakur ezkontza bat, txakurrak Ai, arte. txuriz jantzita, super elegante, bueno, ikusi bideoa. Juan Beverly Hills. Ai ama, kexalaus! Me da pela. Pues niri Ez pek. gustatzen txakurrak, ez eskontzen. Pek? Hau, Txakurra, po. pek da ona, ez? Ah, vale. En plan, pizza o pek, pues txakurrak pek. Uzki berriko da. Ez, kexalaus, baino... Bai, supermagiko zaudei, kriston flowarekin. Baina maskotak ezkontza jantztearen inguruko ideiak baditut. Humanizazioaren inguruko ideiak baditut. Hori egia da. Baina animaliak ez ditu gustoko, así que... Jano, ez da berdina. Ezkontza hauek eta jantzkera hauek txakurrengatik zerbait konsentikoa da. Ja. Igual txakurrak nahi dute ezkondu por el rito zulu. Karo. Claro. Por el rito cristiano. Bueno, baina ikusten baldin baitu dela hor egunero, ez? Bueno, baino... Txortan... No, baino, zaude... Eto esan nahi ezkontza... Hori egia da ere, egia da. Eta Oize tradizionala. kristautasunaren prisman esartzen ari da txakur hori. Hombre, baina eskondu ez duzu zetan eskondu behar kristautasunetik. Baina bideoan ikusi ditugun eskontza guztiak katolikoak ziren, edo ez. Ez que nuen beste Bueno, egia da katoliko... Beste alde batera nioen begiratzen. Egia da katolizismoaren kutxo bat daukala, ez? Etxuriz jantzita daude, ez dakiz Eta zer bestia virginitatea, smokinakin, hor eta- smokina, no sé qué. Arrak esmokinakin. Claro. Egia da, egia da, Lau egia da. alkatxoekin, Horixe da. buztanarekin... Bai, bi hankatan eskontzia bastante guai esango zen. Hola, Txakurrak horrela, hombre. sobrau. Jartzen zu como salchicha bat, txintxilika. Bai, claro. Igual, Zutuni. apaitzak ez, saltxitxa izatea horre... Yeah. Apaita beste txakur bat izan marko zan. Total. Ai, egia da. En plan, San Beethoven. Bernardo bat. Hori. Ah! Bai. Pentsatu dugu berdinean, que fuerte. Total, Ez que apaitza Asko aurpegia dute. sentitzen dut. San Bernardo. Gaina San. Bai. San, claro. Hostia, dauka lotura. Orduan, zuen txakurrak eskondu behar da dituzute, ondo egin, por lo menos. Javi, Hori da. apaitz txakur bat, javi Ez salchicha bat. ezkondu, ez ezkondu. Ja. Ezkontzak ja, benetan. Ez jantzi animalia. Ez que ez ezkondu, nahi batzula norbait egin egon, bajun... Hori da. Zeuen txakur... Udaletxea firma ozter bai, baina ezkontzak...
Gero fiesta bai. Fiesta bai. Baina ezkontza, matrimonioa... Baina txakurrakin ze firmatu biozu udaletxea. Hartzute behien hanka, ditute hola eta... Claro. Eta zure txakurra igual poliamorosua da. Claro, oie, txakurrak dira nahiko poliamoroso. Eta kontuan hartu behar dezu responsabilitatea efektiboaren eskema. Egia da, que lío... Jakin behar dezu binkuloen artean, zuen Ia da, ia da. txakurra gerarkia. Baukez zure txakurrik? Ez, katuak bai. Ai, katuk. Eskenik alergia diet. Bai? Bai. Zara begiratzen hau zorra. Ez da nirea da, nire amarena. Nire emak ditu katu pila bat. La reina de los katuak. Aike arte. Eta gara kontatuko dizuet, bueno, ez, ja, da igual. Programa da hain tontua. Bai, Hain tontua. Da hain de lulu. Hain de lulu. super de lulu. Hain de lulu. Izugarri asko ikasi dugu hau. Nahi duzu ezagutu nire katuak? Bai! Nik ez. Bai. Baina pues, argazkin, ez, ja, hor. Atxuz. Eta gator mugikorraren erakutsiko dizkizuet. Ah, vale. Ja, gurtzen dugu ikuspegoa Vale, ez. Modela pixka bat Hurrengo de azterketa. lulu guztiak. Venga, equipo! Aio, pelaio! Pues ya hemos trabajado. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.